honekin, egia esan baita ere asko ikasten dut, existentzia konkurso batzuetara. Humorea zaletzen digutean, zer da humorea zuentzat? Barea gara bada, txiste bat ere izan daiteke, baina batez ere da jarrera bat bizitzan. Bizitzan jarrera bat, bizimodu bat, alaia, eraikitzailea, sortzailea. Bizkatu humorea da, etxetik atea eta edo batzu. Etxetik eta jarrera bat edukitzea, jendearekin eta horitzen. Gure ganean ere oso importantea izan da empatia eta maitasuna. Horrozak aztenean, Jose Maria Grabazio dela. Bere bilera, ez da hori, bere goieko eta, hautsa, jendea guanoka, baina ez esatezu, zerretzatezu, zeitezu. Baina denbora gura joan da, aziteren kogoz Jose Maria Grabazio. Eta orduan, nena joan zan azten, eta gauzan importantea denan zer. Guk paiasutan, jaio gehienetik, beti saio bukatu eta museoa ganatzen gentu. Museoa bota, pirokoa bezan, museoak eman, pirokoa bota. Eta gero, argazkiak horrezan berosiago. Zen argazkiak, gero argazki gehiago, baina bertuzia mobilak erazen podien. Eta mobilak ingabea, aman usuti, bertzi argazki. Baina argazki Hostia, pues ez bat. Baina, bueno. Eta hor hasieran, paiazo horrezen museoak ematen, hostia, horroz, azizan, musu, tata, pero botatzen diarria baina polita esko zara, eta bai, dutzen ez zuen. Zuzea polita, bai, no ez esaten, bai, korreka, no ez esaten. Eta joetan, eta ez dut esaten, ez esaten zuta. Aizu, horreko hori esaten duzu politena da zara, baina hori egiten duzu. Eta aldat, ez hori maitzen da, horroz, forratu, jendeak zer paciencia zuen, beste denbora hor museoa banatzen, zer paciencia, txori bala, hostia. Ez? Bukatzen duzure lanak, museoa, hostia, argazki, zer, hori, imandero, baranderoekin, okinekin, perdotariekin, berpizko guztiekin, hori. Hori txori bat, ez? Lanean nenoak importantea. Lan guztiak importantea. Gubizkat hortik ikasi dugu, oso eskerreko sentitzen gara. Museoa, pirokoa, zera, eta jendeatu zen, paciencia, txorro, ez? Eta hortik ikasi dugu, kafe bat eskatzen dezunean, nahiz eta hor da ditu, museoa lehen badago, eta maitasunez zen alde badago, eskarrak ematen. Baina karretari, okindeiko, eskatu hori ematen duzunari, irakasleari, gero zen ni, etxekoi, kalekoi, kale garbitzari, nea mahabain guatzen ez, camino partikular, etxe bat balat, camino partikular, eta bezala una kasarra, Nino ez zuen barritzen kuneta bat, eurieten zuen, ostoak bertetzen ez da, eta horretan dela gazara, nekada dio, behin etorri zan erosketak egitetik, eta justo garbitzari ez zuten garbitzen zan, camino partikular, ulertzeko garbitzen etxean sartzen. Eta kaixo ez dut, eta garbitzari egin ez da, eta jarek ez zut jertzekin, camino pero joveko. Nima montatu zan erosketak egitetik, erdin guztutun garbitzari eberdia, utuz beltza, justu